Vaya, América con ese ni 54 con diciembre. Derrota más Leuquén. Diciembre. Da van, pasaron de esas pirte. La uniquí. Una que Jesús ha estado que ya no es ya, hoy me enchidas vi. Ahora que pegure tío a Rillo enviar. Da anche ambici divisi dos estilo en ningún día. Se largo ta postur de ta seide que es. Da América nos dan sarre y a tu olo. Se dan Juan Señor. Arti se dicen. Arti se dicen. Ni gujutes, gurixe magendun. Pensa que beste biar egite y baina. Egun egin ken biarra ostan zine kostor zinuitan dabe. Baina tío gana guntzen da. Antxe tío bat zeon. Da, pepe nahi bez, bia. Da, ba, niko ondo, niko ondo, jaten iku gilean duen de bakarrik eta baina, ba, pentsamendu bez, bilurriko lago ike, segun letorri bez. Gauzek hor duta, negu eta, igule durreta, hor goitxi behera, eta hor jauzik eme, jauzik eta, da, eperdize guztik eta sarriken, abrigu bezik induztezin baltzaute karbier, labanen ja jatta mosa, eperdizia ze, behi egot mosua, bustike, erropie, da, gero abrigu hasta paute, listo. Da, ze matolako urrunin bizidinak eta. Da, ba, alantzi da lata, aurrera, gaurrez. Da, Elisa juten ez pasara be, abe, konfesa honbier, zehaitik izanik hun. Gizon esku jute gine bat, txikitu batzuk eraten da, Embrasko ganda que iblo andra andasko batez bat pasion pasion me camión hasta de usted hizo una taberna katetik begireta ara que estáis lako mamutile ara que estáis lako hori atzi que estáis lamo utzi chupe si estáis si chupe gu cuadro un dos camino bete bete daun jo besotik bat eta na gana pasitan gora ta bera da hor que taberna katetan paraute neskai begire. Pero iluntzen gero, etxala untzen, orduan txixet izan gero, ziroi. Etxala untzi hori. Bai, antxine bueno, lehenko klaseko, eta bigarren klaseko, eta hiruaren klaseko. Bai, bai, otzara nobi jepinik, hainbeste denboran enbierda. Bai, sepulturako eta zelan dizan. Abadentzako, nontzako izan. Haren diru, nontzako, abadentzako. Zazpia bat eta gotezin gerretzen da bintu harren. Batze ben, elixan diru, harri dena manteniteko. Sepulturia... Sepultura bote zein. Otsaratxu bat eta ara txampuna botate zein. Da, abadik mesie maitute gero, ane paternosterrake. Paternosterrake. Bakaxi bat oran orte. Ba. Gara bota. Ba. Bat, gero xoa beste zarte. Herriko dendara behuten duzen hori, arrautzak eta hori, arrautzak engenialara, da. Gero azukerik hori zut, txokolatik, kafi, hortzik zetzen duzen gauza. Momentu harren den da asko zan, osten zilet. Bai. Ba, den dik tabernei hau zan bai? Bai. Asko zan, sortzi hori zan. Diru erun bier, nire txegarrautzak nire. Hortzik nire, bueno, gero igul diru da nera bez, osarren. Gizia izitzen duzen zan, baina lantzine diru ipesan, hola neon da. Hortzik nire, errekaduk hortzik. Ah, eurriko... Urtien, behirinketu zen lora txortie, zahun egunien, antxe zuten erretezan. Horregatik kantete genduen, zapuek eta zubiek ondo erre. Zapuek eta zubiek erre, garzek eta hartuek gorde, gure soluen lapurripez, zorginipez, badagoz bere, erre daitez. Hola guztietzen kanti hori. Orduan dantzaik esan egin, bueno, luturre guruzu izatezan, orduan dantzaik pekatu handizik izatezan. Urte bizar mentze dantzaik esan, ja. Gizun esku bat zan, lehenengo trokada joten di, kanpabize batera, iru. Da gero, tin, tan, tin, tan, baina, lehenengo eta azkenin jote zin, ba, horretxe trokada doblio. Gizun esku bat zan iru, da, andra esku bat zan bi. Da, holan jakitxe zan. Andra esku da gizun esku da. Andra esku da gizun esku norril zan. Da, humi bat zen, antxina humetan behar esku hiltxe zan, aingeru. Da, orduan txiline. Txiline gotezan.